non, bueno, bihotzako taupadak kontroletan hasten azenean, hobeto egingo da, pentsetan dut. Baina, bueno, gatz zaila da, astea ja ia amaieran gauzenean, eta norberak prestatutako gauza guztiak bate matek lehenago esan dituenean, baina, bueno. Gana ez, eh? Egiten hobeto dakit esaten baino. Orduen, bueno, esaten oso ondo konponduten espanaz be, galdarreko beto egingo da. Bueno, bera petea da eta ninez matematikako DBH lehenengo mailako irakaslea. Eta hasieran dagoen galdera horreri erantzuten saiatu naz neure bizitza osoan batez be ba, irakaskuntzan eta institutuan. Dana egiten jaku DBH-en edo batxilergoan edo bigarren hezkuntzan, ezta? Dana da saila, saila da taldean lan egitea, saila da aniztasunaren trataera, saila da ezintasuna daukiesan ikasleak gelan hartzea, dana da saila. Eta nik ba, beti pentsatu dut alegin egin eskero eta laguntzagaz dana dala posible. Eta hori ze da. Bueno, beti izan ditudan keskak, hor baten batek esan daulen urte asko dara matxagunok irakaskuntzan ba, gaitasunak eta rubrikak eta bueno, ba, lan proiektuak eta ez direzela barriak edo egiai ulertu nahi izan dut lehen. Eta egia da, talde lanean ere, ba, aspalditik irakaskuntzan gaudenok ba, urte asko dara matxagun talde lanean. Baina Jose Ramon Lagoren itxaldi batera joan behar izan nuen duela zazpi urte konturatzeko, talde lana modu egituratu baten, eta zehaztasunez, eta patxadas zelan egin daiteken, eta horretan saiatu naz ordutik ona. Irakasle biloan ginen, bat apetea zan, gaur egun jubilatuta dago, eta haren ordez etorri da nabe, ba nire ideak az bat atorren suerte handia egu izan dut, eta orduan barrezagoa izan da, ezta? Handik etorri ginenean, hasi ginen, ja erabakita, nik beti aukidot kezka bat, ezta? Eskuntz premia bereziko ikasleak beti euki ditut nik gelan, ezta? Baina beti ordu batzutan joan egiten ziren. PTA beti beste lekuren batean zegoen. Baina eraberean ardura gurea zan. Eta nik sekula ulertu ez hori, zelan zan posible. Beste batekin lan egin eta ardura nirea izatea. Torreztaz aparte bat tutori ere izan az beti. Eta orduan konturatzen nintzen, eskuntz premia bereziko ikasleak galdu egiten zituztela gelan agertzen ziren hainbat bizipen. Eta bizipen horrei dira gogoratzen direnak eskolatik kanpo urtetan dugunean. Eta horretaz beti, ba, ni arduratuta. Aurten, Gabon inguruan izan genuen Jose Ramon Lago berriro, gure berritzegunean, eta orduan berriro konturatu nintzen, Baskuntz premia bereziko ikasleari laguntze moteko moduak badauzela. Horretarako dau jente aitue, horretaz ba, ikerketak egiten dituenak, eta eureri entzundakoa saiatuten azte importantea zela eretzi nion, eta, bueno, ba, hauze da gaur aurkeztuko duguna, ez da? Bueno. Hori da. Bueno, matematika aztean labor duten egiten dugu, eta labor du horretatik iruten bakarrien nauni, bai? Parte baten gure klaustrokideak erabakiku zaurielako iru benikoa zela, bueno, hori beste gai beta. Bost ikasle deko guzarrendakoa direnak eta bakotxa etxe batekoa da, bai? Eta egokitzapenak inbardoguz materian, orokorrean, bakotxari egokituta. Ikasketa kooperatiboan be, gero ikusiko dugu zein den desberdintasuna. Eta gero, astean zer banatzen duguna da, bueno, ja, baekona, ja, Carmele kantolatuta da, asteko egun batean egiten da azalpenak eta lana klasean, hasieran ni horbe sartu egiten nintzen, eta gero ikusi genuen egokiago zala irtetzea, ze bost horretatik bik eukien niko atzerapen kurrikular nabari, sakona. Eta orduan hasi ginen ateratzen hor lantzeko. Lantze egin duen ariketa danetik, eh? Gero, Lago gaz egon eta gero, zentratu gara egiten egiturak. Ikasketa kooperatibako egiturak egiten dugu ordu horretan. Gero beste egun batean egiten dugu ikateak, ordenagailuan bakotxak egokituta dauka bere lana, eta hirugarrenean ja, barriro behar nik gelan nahuela, egiten dugu ja egiturak taldeka. Eta gero, laugarren egunean bakarkako lana eta hori egoten da Carmele Eurekaz.
koordinaziora kordurik esteko, borondetezkoa da, eta bueno, neko formala ziginen, eta hortxe gabiz. Alegintan, astero espadabe, amabostan edo behin alkarrega zegoten. Ekarri duguna adibidea, da, unidade didaktiko baten, hiru egitura. Bueno, astean behin egiten dugu ikasketa kooperatiboa. Eta orduan aurrezdik nola prestatzen dugun da, hemen azalduko duguna, ez da? Berak esan duen moduan, aurrezdik guk, bueno, bani neuk aukiten dut prestatuta gelako hainbesteko laguntza behar ez dutenak, eta gelako beste kide guztiek egin dezaketen egiturarako bat txantilloia edo atasa edo dena dalakoak, eta orduan egiten duguna da, bueno, ba, galderren jakintzagaz eta laguntzagaz, ba, bueno, ba, moldatu egiten dugu, eta ikusten dugu ja moldaketa osoa, orain ja badakigu moldaketa osoa egin daitekeela, eta zelan bideratu genken. Zer, ziren igual komplejoek behar egiten duzu, ze puntu tarantino egin aldaketak, eta guk hasieran be, mantentzen gindun itxura be fitxana oso antzekoa, eta holan ibili ginen, eta gero lago kendu eskuzan lotza horrek, eta esauzkun, ez, zuek egokitu duan egin badan moduan, fitxa bi egotea, posible da, da folio birakaria egiten bagoaz, bi folio birakaria egon aldi da, lautik iruk egin aldabena, eta bestea, adiz ikasle bat ikusten bada ezin da bela egin, eta ezin dutela lagundu egiten, egin beste bat. Eta bueno, ba, hau da adibide bat. Unitate didaktikoaren hasierako folio birakari bat da. Han agertuten da, neno esaten da, nire eskuman dagoena, hangoa da gela osoak okiko leuken eredua. Bai, hori, bueno, ikusi behiten da, ez da. Iru egitura hauek dauz, unitate berdinan, Ikusten da hasierako ariketa, igual ipinizu hasierakoa, oso zaila zela hasieran egiteko, eta igual asaltzeko ebaiz, ikasle hauek oraindik ezeukaten barneratuta. Horrez agupenak sartzen ziren. Hori da. Orduan, erabaki gendun guztiz aldatzea. Baina fijatzen bazarete, bertan ere oso eragiketa desberdina, eta zailtasunen arabera. Pentsatuta beste hiru horritan ere bai. Bai? Egituran, bai, bat biru lau dau, leonkoak aukeratzen du lehenengo, eta da zailtasun gehien dituenak, eta arrestasun handiegaz dabilena, da azken aukeratzen, ez da? Ba, bueno, hor ikusten da, ba, badaola satilau egitekoak, eta errazagoak direnak, ez da? Orduen horre, kontutan aurkitzen da, dira, beste hirurak. Posible zirenak, posible zutenak hori egitea. Bigarren hezkuntzako eta edukinak eta holan zailtatuten dauz, minimoak eta ber hitz egiten dugu holan, ez da, orduan, egongo lirateke batzuk minimoak direnak eta gero ja zailtasun desberdinekoa. Hori, eta ikusita, zelan, ez gendun oraindik landu neikoa, egin gendun beste folio birakari bat, asko zarrazagoa. Eurek egiteko modukoa, bai? Kontutan izan behar da, gu Leonko DBH-en gabiltzala, bost eskola desberdinetati datozela, eta esan lehi eskola batekoak lantzen dutela zozor, edo polito... Esaguna dituztela egitura, baina eskola batekoak behar. Bestentzako barria tira. Eta institutuan bertan be, uste Leonko mailan bakarra garala egiten dugunak sistematiko astero-astero. Bekusten da, ez da? Hemen ez dago esan beharrik, kompetent dana da desberdina. Txandan, orduan, ikasle bionek sartuta dagoen taldeetan, bat zenbakia dutenak onizek ikasleok dira, eta orduan eurek aukeratzen dute euren horriko nahi duten ariketa. Eta besteek, bueno, ahos esaten dute, zein da euren iritziz jarri behar da, badakigu, ez dakituztu dut da, notakigula, baina dana dala. Eta baina besteak bebai dauzen zuten eta adostuten. Gero badoa bi, eta bi garrenak egiten du beste modelokoa, hiru lau, berriro dator eskuntz premia bereziko ikaslearen txanda eta hartzen du beste berea. Aurrera segidas. Bai. Beste ipinzu urrenokoa. Hau da. Bigarren adibidea izi zen arkatzak erdira. Eta hor, bueno, hau da egokitua. Bueno, bigarren adibide honetan
berri dau egoten da nire buruan bat, bi, hiru, lau, eta orduan beti egoten da buruketa bat zailtasun maila handikoa. Kasu honetan lehenengoko ariketa da. Orduan, egokituan ariketa hau ez da agertzen. Besteak daude moldatuta. Ikusi genuelako, hau, zaila zen ez egiteko, baina saltzeko eta ulertzeko zailtasunak dituzten ikasle bioiek oso zaila zela. Orduan erabaki egin du, zuzenan kentzea. Eta hori ez zuten, ez da egin behar, ez da besteari azaldu. Bueno, zertaz konturatu gara, jakin gabe, lehen esan dizuet nik egiten daki dala, bueno, edo, saiatuten esela baina. Orduan gauza asko ondorio moduan ditut. Esperientzia bakarri da lau bostila betekoa, kursonetakoa. Domai, konturatu garena da, zailtasun handiko ikasleentzako prestatutako materiala, beste entzatere lagungarri bihurtzen dala. Eta hasieran batzuk ezioten begiratu ere egiten horri horreri, baina orain eurek konturatu dira horri horretan begiratuta pistak dituztela eurek euren lana egiteko. Bai, hau da bigarren ariketa agertzen dana, ba, beste hirurek egin behar dutena edo, eta ariketa berdina da, behar jarri genituen pausuak gure premia bereziko ikasleak errazago egiteko. Bere kabuz alegintzeko proposamen bat egiten besteei, eta besteak ez bazirea, eta laguntza behar bat zuen, ba, bestek lagunduko zuten egiten, ezta? Kontuatu ginen da, eurek hasieran hori, garrantzirik emanez, baldin zen ondo egiten zuten, honek biek ondo egiten zuten honen lana, ez? Beha, ja hiru lau aste bost bueltan ikusita, euren entzako lagungarri zala, ba, garrantzik gehiago ematen diot, ezta? Hau ere, de, ariketa hobe, beste egituten berdina da, beha, bueno, pista batzuk ipinita. Eta, bai, hori, bai. Bale, bale, bueno, eta gero hemen gendun bat bilau. Hemen adibidez, formatoa neko antzekoa da, eh? Ordurako ia joan gara gehiagotan berritzegunera. Eta berritzeguneko pete aholkulariak gomendio batzuk emaz izkio. Bai. Eta euren artean, zan, karo, guk ikusten genuen formatoa zala importantea. Bat gehiago izatea, nik hori ikusten izan dut urte askoan, ezta bat gehiago izatea gelan da oso importantea. Eta orduan horregaitik nik ez nuen nahi izaten formatoa bede ezberdin izaterik ez ezer. Eta orduan formatoa mantentzen eta ez dakiz zer. Eta orduan berritzegunean esan digute dauzela beste gauza importanteagoak hezkuntza premia bereziko ikasleak askotuen atzeako. Ulertzea. Ikasleak berak ulertzea lehenko aldala lehenko biztasoan, ez? Eta batzutan itzurak edo lerro desberdinetan egotea, tamainuak ere, badaukala garrantzi handia, nik hori enekien, eta ikasi du. Bai. Eta ez dugu ekarri adibidez beste bat, azkenengokoan egin dugu orain folio birakari bat, geometria, eta adibidez horretan ez dugu moldaketa bat bera ere. Bi saiotan atari ditugulako, eta bi saio horrek izan diren nikoa, beraiek ikasteko egiten, eta orduan integratu dira oso ondo taldean. Kapaz izan dielako egiteko, eta ahaztu egiten bazitzai ez ozer, eren taldekidek eta laguntza eman alizan diote oso erraz. Zer izan da importante, bueno, claro, torten garen ez ozer aurkeztuten beti izaten da exitoso izaten dalako, ez da, baina, bueno, edo posik gaudelako, ez da. Aiztu zai gauza importante bat, eta da, bera sartzen da ez bakarrik talde honetan, beste talde batzutan bebai. Eta hemen asko zazbe maitza hobiagoak izan dira naiz, eta, a ber, maila edo egokitzapen... Premia bereziko ikasle gehiago da, talde honetan. Bai, gehiago eta gainera bereziagoak. Ni pentsetan dut, sano, importantea dela, tutorea ere ikasketa kooperatiboko irakasle bat gehiago izatea. Asko laguntzen du. A eremua edo kohesio dinamikak talde honetan asko lantzen dira. Eta orduan badago taldea oso kohesionatuta dago. Eta hori nabaria da. Irakasleo bardino gara beste taldean, berezitasun gitziagoko ikasleak dira, eta ostera hemen emaitza hobeagoak dira. Orduan, lan asko zarrazago egiten da honetan. Eta konflikto gitziago sortzen dira.
ez da bera gitxiago, langileago. Bueno, laguntza zelan eman. Bueno, guk egiten duguna da, laguntza emango duen ikaslea hautatu. Lehenengo eta behin, taldeko lauretatik zeinek emango duen laguntza ondoen. Gure ustez. Bai, ez da egin dakin abez, baizik eta zeinek eman alko duen laguntza hori ondoen. Eta alegintzen gara, gure eredua berak alik eta errezen eta harinen hartzen, ezta? Denek, bai alegintzen gara, ze bueno, azken finean, gero batek hartuko du iniziatiba. Eta egitzen ez, iniziatiba hartuko duen horreri, ba, bidea errezten, ezta? Orduan, bueno, bikasle ditugun ezgela honetan, bakoitzean jartzen gara bietako bat, eta horrazten gara klasean lantzen, ez? Ordu horretan. Buruatu zait dauzatxo bat lehenengo kastilekukoak hitz egiten egon danean, PTA izan da. Eta berak komendetan izan da modelazioa, berak egiten dauela, eta nik esate baterako horri pega bat ikusten diot. Bada ordua irakasleok be gure ardurak hartzea, eta PTA-arekin batera lan egin da biok egin behar dugu lan. Beraz modelazioan ere biok irakasleak be bardin lan egin dezak. Ez dago zertan etorri behar kanpotik inotori. Gure artean ere balio berdinak ditugula ikaslei hori transmitu du egiten da eginez. Orduan irakaslea egiten badau paso, ez dakitan paso beti, baina askotan bai. Eta PTA bakarri bada modelatzen dagoenak ez gabiz eredu egokia emoten nire iritziz. Integrazioa behar badugu eta kooperatzea eta horri baloreak lehenengoko itzaldian esan dituen balore horiek, ezta? Empatia eta sensibilizazioa, laguntza gehien behar duen duten ikasleen ganakoa, ba hori irakasleok transmititu behar dugu beti geure arteganko lana erakutsiz bebai. Eta orduan horregaitik, bueno, ba modelazioa horretatik bietat ikasten gara eta gero goaz talde. Egia da talde guztietan dagoela premia bereziko ikasleren bat, eh? Naiz eta premia oso desberdinetakoak eurak izan. Da bueno, filosofia horretatik, ez? Biok pasatzea biotatik. Eta gero, bigarren bueltan asko fijatzen gara ea azalpenetan eta ondo dabiltzaten. Ze askotan igual pasatzen dira. Ekin eta ekin dabiz, ikasleak esaten dau, ba ez dut ulertan, en aska pas egiten, ez? Daure be frustratzen dira, eta orden, ba, lase. Hau gero landuko dugu bestera batera, ba bueno, alegin hori, bai, baia, gupe askotan hori, ez? Batzutan igual gitxi egidalako eta estatzutan be larri biltzen dielako horretan. Eta gero, bi lanei ardura berdina ematen. Ze hasieran, ba, hau da, ez, premia bereziko ikaslean fitxa eta estosko ardure, baina, karo, notatan pisu berdina daukate. Nik lan biak zuzentzen ditut eta biak komentatzen ditut eta biak entregatzen ditut urrengoko egunean. Biak. Eta hasiera baten, ba, talde batzutan ez, berez ikasle batzuk sensibleagoa dira, empatikoagoa dira, beste batzuk itziago, baina ikustean biak baloratzen ditudala eta biak komentatzen ditudala eta biak egolbatzen ditudala, nire iritziz be bai, nire iritzia jarrita, ba, orduan hasi dira eurek ere garrantzi gehiago emoten eta benetan aintzat hartzen taldekide bat gehiago moduan. Eta gero, esan oda importantea, ba, bueno, boin, egia da ez naizela tutore talde honetan eta talde plana edo zeremuko gauzatxoak egiten beba nire orduetan egiten ditudala, eta orduan badauka garrantzi handia azkenenkoko momentuan egiten dugun egunerokoa edo, eta horretan ere parte hartzen dute hezkuntz premia bereziko ikasleak, bat gehiago dira eta eurek ere egiten dute euren egunerokoa. Hori da. Eta bueno, ba, maitza eta ondorioetan klasetik kanpo lantzen dugunean, bueno, PTOk edo basarien hori jakingo duzue, askotan pospozik urtean da hori la klasetik, ez? Bo, bagoaz PTAz, PT gelara, eta hori basaren gure kasua be. Kontua da, ikasketa kooperatiboa lantzen hasi garenetik, asko zoen motibatu hau dauzela. Badakite, egun bi barru edo datorren astean hori landuko da bela euren klasikideakaz, eta jo, probetsu horri du horreri, bueno, lehen, venga, a ber, zentra guaitesan, a ber, hola nibili barizten nintzen, eta hoin oso askoz konzentratu hau dauz, badakirie maitza atara badala klase amaitu hortuko, ze datorren astean, egun bi barru edo durroko astean, beste ekas egin barko dobiela astea. Gero, integrazioa esan duguna itik. Ah, bueno, eta gero, iten duguna orain da, lagok esan da,
dinamika bera, egitura bera, klasean egiten da moduan. Hasieran egiten duzen ariketak. Onda egiten dugu egitura bera. Hirurok batera jartzen gara eta talde lanean egiten dugu egitura osoa. Eta klasean amaieran, klasetik kanpo gauzenan be, hausnarketa egiten dugu ekipoko planea edo talde lanean egingo genuen moduan. Ero, aite dute, abe, ba, ifini dugu hemen, ba, gela honetan da, etorri da, duela hilabete, Pakistandik neskato otxo bat. Ez dakien ez euskerarik ez erderarik ez, bakarritaki ingles apur bet. Sartu gendun talde baten, talde batzuk direz laukoak eta beste batzuk irukoak, eta iruko talde baten sartu gendun bera, eta, bueno, ba, beraren bitartez, justo orain, azken geometriaren aurretik algebrarekin ibili gara, ikasi dugu algebra zelan egiten duten Pakistanen eta multiplo komunon eta txikien zelan egiten duten, eta erabaki dugu, Aruxek erakutsita, datorren urtean bestei ere era horretan irakatzeko diegola, ze gurea baino askoz errezagoa eta hobeagoa dala. Ikasleek deskubridu duzuten. Claro, hori da. Eurek etorri zen, ja, baki guzilean egiten duren zatik, eta edo zer, baki guzilean egiten duren ez da gizera, eta izan zen hor, talde lanean aritu ziren bitartan, ez? Eta orduan integrazio horretako oso garrantzitsua izan du bai. Eta gero, rolen aldaketa, ez da? Askotan klase dinamika normalean, bandakako lana da bizinan niten, eta egoten dira hor, batzuk isilik, edo, ez, pasibo, geldi, eta hemen, hartzen hori rol desberdinak, igual ekipotik tiratzen dabe, eta edo oso berbati dan, eta ez da nahi nioz entratzen, hemen kristoton lango sormena dauka, eta ideia berriak proposatzen ditu, ba, beste zurrunagoa dana, ba, ikasle hobiagoak igual, zailena, bururatzen, ez? Eta orduan ikusi du alderdi horretatik ikasle, zi, dinot, ikaske zerrendetako ikasleren bateko beste egin daolako bere lana nabarmendu dugu, bera bakarrik izan delako kapaz proposamen bat egiteko buruketaren baten, ez da? Bueno, hau ez dugu kontauko zeitzaldian esandakoa da, eta minutu bat bakarre falta zaigu, baina, bueno, errebindikazio bat. Gure arteko koordinazioko ordurik sekundarian, bigarren hezkuntzan ez daukagu, dana gelditzen da borondate utzean, eta honetarako ezinbestekoa da koordinazioa. Errebindikazio bat, beste barik. Eskerrik asko.